Bueno, programan agertzen zen bakarrik tituluaren lehenengo partea, gatazkaren gorpuztasuna emozioen teoriatik, bueno, hori ni ez naiz oso ona bilabete lehenagoko titulua jartzeko, bueno, hurbilpena, eta gero Arrate Gardokiren laguntzaz jarri dut, emakume preso egon den emakume bati elkarrizketak egin dizkio dalako, eta, bueno, ikusiko duzuenez, bigarren partea luzeena, egingo dugu pixka bat Oierrek eta Leirek egin zuten moduan zati batzuk irakurri eta bueno, pixka bat horren inguruan hausnartu eta fikziozko izen bat jarri dio eta Arrate Gardokirena. 3 parte egingo ditut, hemen agertzen direnak, ondo ikusten da, ez dago, handiegia inkluso galditzen da, ez da, pixka bat, bueno, kalkulatzea zaila da. Oraintxe sarreratxo bat egingo dut, bizitzen ari garen aro berrirako ze jarrera, horretaz zertxo bait esan nahi dut, atzoia esan zen, eta bueno, nik badakit gai hau ere jarrera aldaketez edo asko hitz egiten ari garela, baina bueno, nik nire ideia pare bat eman nahi ditut. Gero, bigarren partea teorikoagoa edo, subjektu politiko feminista, subjektu politiko feministak, edo subjektu politiko ez zertxo bait, proposamen kontzeptuala, zerbait esango dut generoa, gorputza, zaurgarritasuna, ahultasuna eta presentziaren krisiaz. Bueno, presentziaren krisiaren gero zati batekin batera egingo dut, eta gero azkenean Arrate Gardokiren narratiba korporalaren azterketa, ariketa bat besterik ez, ariketa bat izan nahi du, proposamen bat, beste egiten ari garen beste gauza askorekin konbinagarria eta osagarria edo horrela aurkeztu nahi dut nik, ezta? Bueno, bizitzen ari garen aro berrirako nik uste dut argi dagoela, sentitzen gara, behintzat hemen gaudenok eta Euskal Herrian gauden asko, trantsizio momentu batean gaudela, ezta? Ez dakigu oso ondo nora, trantsizio momentu horretan gaude egiten pizka bat atzera begirako diagnostiko bat. Nik deitu nahi diot horri nora ez egoera batean gaudela, ezta? Nora ez nire ustez existentziala, nora ez politikoa, nora ez kontzeptuala, ez dakigu oso ondo ze marko teorikoak erabili behar diren, eta ziurtasun eza ere bai esango nuke, ziurgabetasuna, eta bueno, hor, pizka bat atzo ere esan ziren gauza askotatik tiraka, hor gaude pentsatzen nola ulertu orain identidadea, demokrazia, politika, aktivismoa, subjektu politikoa, eta bar, ezta? Ados gaude bai errelato berria edo errelato berriak sortu behar direla pluralean, iraganaz eta orainaldiaz, badaude proposamen ezberdinak, interesgarriak esango nuke, nik proposamen batzuekin, azkenengo 10 urtetan sortzen ari diren proposamen batzurekin ez nago hain ados, edo ez zaizkit iruditzen hain interesgarriak, feminismoan ere bai sortzen ari dira, orduan, bueno, nirea da horren barruko proposamen bat, baina ez bakarrik iragana berrirakurtzeko eta iragana ulertzeko, zergatik heldu garen lekura, baizik eta bai jarrera bat etorkizunari begira, da jarrera kontzeptuala eta jarrera vitala ere bai, ze jarrera, ezta? Eta, bueno, labur biltzeko nire jarrera zein dan, edo gaurko jarrera zein dan, bi gauz esango ditut. Batetik, ni oso harro nago daukagun noera ez horrekin. Iruditzen zait, batzutan bizitzen ari garela problema moduan, eta nire iruditzen zait oso aberatsa dela bizitzen ari garen momentua, eta ni benetan harrotasun individual eta kolektiboa sentitzen dut. Adibidez atzo, unkituta nengoen momentu batzutan, baina batez ere joan nintzen etxera harro sentimenduarekin. Anari parafraseatuz esango dut, nire ustez nora ez hori izua eta ederra dela aldi berean. Eta izua eta ederra denez aldi berean zaindu behar dugula asko. Eta kezkatuago gaude aber nora joan estrategia, ez dakiz, eta nik estrategia hitzen zuten dudanean, pizka bat, orduan, nik uste zaindu behar dugula momentu hau, iruditzen zait ondo zaintzen badugu, ondo goazela, ezta? Hori batetik, eta bestetik, eta hau pizka luzeago azalduko dut, atzo ere aipatu zen epikarena, ezta? Baina nik uste horri heldu behar diogula ondo Euskal Herrian. Epikaren kontuari gainera helduleku desberdinetatik, ezta? Eta, bueno, zerbait esango dut. Ni ez naiz bat ere epikaren zalea, ez dut esaten naizen ez epika, noizean behin. Baina iruditzen zait, ez zaitik gustatzen, eta iruditzen zait joera moduan, jarrera moduan majoritarioa dela gure artean. Epika esaten dodanean, zer izango zen epika edo epikotasuna, izango zen dinamika kulturalak, dinamika politikoak, dinamika sozialak, dinamika feministak ere,
gertaera heroikoak bailiran bizitzea eta kontatzea, eta horretan ikusteot ez bakarrik ez da jarrera bakarra, guk ere badugu jarrera malenkoniatxua, badugu jarrera bebai romantikoa, osea baditugu jarrera desberdinak, ez dut esaten bakarra denik, ez da, baina nahiko joera daukagu. Euskaltzaindiako literatura terminoen hiztegira jo dut ikusteko zer dan epiko, definizioat esaten du epika eta epopeia grekozko eposetik sorturiko hitza da, epika gertakizun eta ekintza gogoangarriak, bortxaskoak edo heroikoak gehienetan kantatzen dituen generoa da, ezta? Gai historikoak, nazionalak, erlijiozkoak eta kondaira garrantzitsuak jasotzen dira epopeia eta olerki epikoetan. Eta ezaugarri hauekin, heroi nagusi bat izatea protagonista, batzuetan ia jainkoen ezaugarriak dituena, borrokaldia izatea, erdi jainko diren izakiek parte hartzea, ideia hori ez da. Azken batetan ikuspegi belizista, gerrazalea, nire ustez. Bueno, ez da ahaztu behar azken batetan gure epikaren ideia Homeroren denboratik datorrela, ez da Mendebaldean, Iliada eta Odisea eta hori, baina gaur egun guk elikatzen dugu asko, ez bakarrik euskal kulturan, kultur industrietatik etortzen dana, zinea, bideojokoak, literatura, zenbat denbora pasatzen dute gure semeek batez ere jokatzen, ez da, violentziarekin eta hori gerrarekin. Eta, bueno, nik eskatuta nago euskal kulturan dagoen epikarako joera horrekin eta iruditzen zait horretaz pentsatu beharko genukela. Musikari begiratzen badiogu Euskal Herrian, gu gara honena garaituko dugu, ez dakit, gatibu edo alako bat oso epikoa da. Ni ere batzutan asko gustatzen zait, baina esan nahi dut, ulertu dezagun, ez da, kirol arloan ere, ez da, balentriak, garaipenak, etengabe, ez da, mendizaleekin edo futbolariekin, ekitaldi politikoetan ere bai, eta hor feministak ere jausten gara, ez da, Angela Davisen fan fenomeno hura izan zena oso epikoa izan zen, ez da, gure heroia bihurtu genuen, bueno, izan zen pizka bat, como itxoin non gaude, ez da. Bueno, orduan horretaz ari naiz, nik uste konturatzen zaretela. Bueno, nik gaur defendituko dut beste kontrako joera bat defendituko dut, ez dut esaten derrigorrez hori bakarrik egin behar dugunik, baina, eta kontrakoa da ahultasunaren aitortzatik. Atzo ja aipatu zenuten batzuek hori ahuleziak ez direla onartzen, baina nik uste pizka hortik harago joan behar garela. Ez dala bakarrik, ez dala bakarrik ahulezi eta hitz egitea, da bebai ahulezien, bueno, gau saiatuko naz behintzet pizka bat, ahulezien aitortza hori pizka teorizatzen edo aztertzen modu sistematikoago batean, ez da? Eta ahulezi ez hitz egiten dodanean, ez nago esaten, ez da gutxago ere, gizakioko txanak izan behar girenak, edo bakezaleak ere ez nago argi izan behar garenik. Osea, nik uste dut ahultasunaren aitortza hori joan daiteke gatazkaren kudeaketarekin, askatasunaren aprendizajearekin, disidentziarako eskubidearekin, disidentziarako eskubidea Euskal Herrian iruditzen zait fundamentala eta oso gutxi praktikatzen dugu, eta gizakien arteko elkarmenpekotasunarekin, ez da? Osea, horrekin danakin doa nire ahultasunaren aitortza hori. Bueno, orduan hori egingo dut edo erakutsiko dizuet Arrate Gardokiren esperientziaren laguntzaz, baina hori baino lehen, joango naiz pizka bat, ideia batzuk ematera, oso harin, baten batek behar badu azalpen gehiago geldituko naiz, baina iruditzen zait hemen zaudeten gehienok behintzat, izango ditudan hainbat gauza igual, badakizkizuela, ezta? Orduan, subjektu politiko feministak proposamen kontzeptual horretan, zerbait esango dut, generoa, generoa eraikuntza badela hemen esatea ja da begibistakoa, baina bai esan nahi dut nire planteamenduan edo gaurko planteamenduan lotu nahi dut gorputzarekin. Esan nahi dut generoa da eraikuntza bat, generoa da nire planteamenduan edo askoren planteamenduak gehiago egiten duguna, sentitzen duguna eta ez hainbeste garena, betaurreko horiek edo jarrera horretan gaude, ikustea zer da emakume izatea, zer da gizon izatea edo garena garela izatea, zer da, bada gehiago gorputza moldatzeko, gorputza sentitzeko, gorputza beste gorputzekin erlazionatzeko modu bat. Orduan oso lotuta ikusi nahi dut gaur, gero ikusiko dugu, adibideren bat, ezta? Eta oso lotuta egon behar du bai klasearekin, adinarekin, etniarekin, sexualitatearekin, ezta? Atzo, klaseaz ez genuen hainbeste hitz egin, baina niri iruditzen zitzaidan preso sozialez hitz egiten zenean adibidez, klasismoa
oso argi gelditzen zen, Oierrek adibidez irakurri zituen hainbat gauza, eta nik uste dut hori ere errepikatu behar dugu, zehazten zaigu, ezta? Gero Maria Ruizekin hitz egiten eta Laura Abararekin hitz egiten, klaro, Maria dagoela tesia egiten preso sozialen inguruan esaten zuen, preso sozialak oso desberdinak dira, oso heterogeniak dira, orduan bai hartzen ditugu preso sozialak, ezta? Bueno, halako gauzetaz, ezta? Orduan, nire genero eta gorputzaren konbinaketa horretan, hori oso dinamiko moduan ikusten dut, ez da? Aldatuz doan zerbait edo online. Orduan, generoa izango zen, baina generoa edo euskaldunak izatea, edo feministak izatea izango zen, planteamendu honetan, sentitzeko modu bat, ibiltzeko modu bat, beti pluraltasunean, jakina. Adierazteko modu bat, mugitzeko modu bat, jasteko, apaintzeko, ukitzeko, unkitzeko, erakartzeko, gozatzeko, sufritzeko, hori izango zen azken batetan, ezta? Eta gorputzaz hitz egiten dodanean, lau aipu bakarrik, gorputza, klaro, ez da, biomedikuntzak definitu digun gorputza, organu batzuekin eta hori da gorpuztasuna, ez da, haragitasuna. Eta, bakarrik lau puntualizazio, gure gorputz hori, gorputzaz hitz egiten dodaneanik, gero ere adibidetan ikusiko da, materialtasuna dauka, baina da materialtasun bat, moldatu dana kontesto batean. Kontesto batean egin naute horrela, kontesto batean moldatu dute, edo moldatu dut bebainik nire gorputza, eta ni naizena, da materialidade bat, pizka bat moldatu dana, ezta? Baina aldi berean gorputz horrek agentzia dauka. Agentzia daukala esan nahi dut, egiten dugun dana ez da intentzionala. Nik zerbait egin nahi badut, ez da, bale. Guk adibidez feminismoa oso modu intentzionalian ikusten dugu beti. Diagnostiko bat egiten dugu, estrategia bat eta lortuko dugu iraultza. Horrela planteatzen dugu orokorrean. Nik hortik alde egin nahi dut apur bat eta ikusi batzutan direla, gero agentzia hitz du gehiago, gehiago egiten diren gauzak, kontestu batean faktore batzuen arabera kateatuta joango dira praktika horiek eta agian hor aldaketak sortuko dira. Gero adibidekin hobeto ikusiko dugu. Orduan, agentzia horretan gorputza garrantzia handia dauka. Nire gorputza moldatu dute eta gero nik ekiten dut. Eta ekiten dudan bitartean munduarekin erlazionatzen naiz. Agentzia zentzu horretan ekiteko ahalmena. Ulertzen zait? Gero adibidearekin igual hobeto ikusiko da. Performatibitatea dela hitz bat gure hitz izarretako bat, ez da, azkenengo denboran, baina, eginez, egiten dugula, edo esaten genuen genero identidadea, ez da? Claro, nik gauza batzuk egiten baditut emakume bihurtzen naute. Gaur egun, nik espanak pintatuta ekartzen baditut, edo ez dakiz zer apaingarri, printzipioz horrek egiten nau emakume, ez da? Jendearen aurrean, nire aurrean, zentzu horretan, performatibitatea eta emozioak. Hemen ez naiz asko sartuko. Gure planteamendua antropologian adibidez, ez da tailerrean eduki dugun planteamendu bera, ez da planteamendu bera. Baina ez hainbeste ez dugulako pentsatzen oinarrizko emozioak daudenik eta hori, ez. Gehiago da guk zabaltzen dugula pizka bat emozioen ideia eta pentsatzen dugu emozioak ez direla bakarrik sentipenak. Da bai ikusteko modua, da ideologia, da morala. Nik beti jartzen dut adibidea amatasunarekin. Karo, kontestu batean non amatasuna modu batez, modu hegemoniko batez bizitzen den, emakumeok ikasten dugu sentitzen, umeekiko, besteekiko, eta hori ez da gauza bat ideologikoa edo ideia bat, bai, umeak nik maitatu behar ditut, ez da gauza bat barneratzen duguna, haragi egiten duguna. Orduan, ni gero errudun sentituko naiz, emakume bat naiz, eta ez badut ez dakit nor zaintzen, baina erru hori ez da prozesu intelektual bat, erru hori da benetan errua sentitzen dugulaz, lehen ikusten genuen bezala, ez da? Hori lantzeko ere bai, orduan ez da rollo ideologiko bakarrik, landu beharko dut bai, lanketa, gorputz lanketa egin beharko dut. Ez da, emozioak guretzat ez da bakarrik sentitzen dozuna da askoz gehiago, ez da, baina, gero sartuko gara bai pizka bat horretan. Zaurgarritasuna da, hirugarren kontzeptu bat aipatu nahi nuena, zaurgarritasuna edo ahultasunarena ere oso modan dagoen hitz bat da, eta oso polisemikoa da, eta, ni gehiegi ez nau konbentzitzen, edo beti nau konbentzitzen, batzuk esaten dute, zapalkuntza edo halako kontzeptuak ez ditugula tratatu behar, zapalkuntza zer dan, zaurgarritasuna, gauza, bestera batera esango dut, hitz abstraktuetara jotzen ari gara azkenengo denboran asko. Zaurgarritasuna pizkat abstraktu egia da. Baina aldi berean iruditzen zait potente, ezta? Orduan, zaurgarritasuna nik,
polisemikoa bada ere, niri gustatzen zait adiera deitzen dena ontologiko-antropologikoa. Zer izango zen adiera ontologiko-antropologiko hori, da pentsatzea gizatasuna berez zaurgarria dela. Gizatasunaren ezaugarri antropologikoa da zaurgarri izatea. Existentziaren baldintza bat da. Horregatik, jarrera honetan dauden autoreak, Judith Butler eta Adriana Cabarero da nik hartu ditudan bi, egon daitezke gehiago, esaten dutena da zaurgarritasuna eta elkarmenpekotasuna txanpon bereko aldeak dira, ez da? Zaurgarria gara, elkarmenpekoak gara, ezin dugu bakarrik bizi, ez da? Orduan, zentzu horretan ulertzea, ez da? Pizka bat zaurgarritasuna. Eta, orduan, adibidez, Cabarerok esaten du gauza bat niri asko gustatzen zaidana eta kartzelako egoerara aplikatu daitekena, edo ez, baina berak esaten du bereizi behar dela pertsona babesgabea eta pertsona zaurgarria. Pertsona babesgabea ez dela ezer, pertsona babesgabea ezin du erantzun, ezin du ez da arerioa izan. Pertsona zaurgarria aldiz, badaki arriskoak dituela, baina badu duintasuna, badaki bere burua babestu dezakela. Orduan, zentzu horretan nago hartzen zaurgarritasuna, ez da? Aitortu zaurgarria garela, baina pentsatu hor badugula zerbait egiteko, ez da? Bueno, zer izango zen edo nola aplikatzen dodanik ahultasunaren edo zaurgarritasunan teoria edo pedagogia hau edo politika hau? Bueno, batez ere modu asko egongo lirateke, baina nik egiten dodana batzutan azkenengo denboran da, orduan ahulezitzat hartzen ditugun fenomenoak eta horiek analiziaren zentroan jarriz. Gaur asko hitz egin dugu beldurrez, nik beldurrez ez dut hainbeste hitz egingo gaur, hitz egingo dut lotxaz momentu batean ikusiko duzu edo beste, hartu pizka bat guretzako eskorrak diren emozio horiek eta begiratu ze emozio horien inguruan askotan oso ondo ulertzen dugu zer gertatzen den, adibidez kartzelan, ezta? Isiltasuna litzateke beste bat, gaur ez dut hitz egingo isiltasunaz, baina niri asko interesatzen zait eta azkenean sortzen ari dira inkluso periodikoa eta hori Euskal Herrian dagoen isiltasuna ulertu daiteke modu eskor batean, ez badugu hitz egiten gertatzen zaigunaz baina ulertu daiteke bai oso modu positibo batean, eta niri batez ere asko interesatzen zait zerbait ikusten dodanean isiltasuna eta hitzen arteko kombinazio hori. Osea, zer esan behar dan eta zer ez. Zer esan beharko genuke Euskal Herriaren historiaz eta zer ez genukeen esan beharko Euskal Herriaren historiaz, bestera batera adieraziko. Osea, iruditzen zait galdera hori interesgarria dela, edo norberaren zera. Bueno, gero, esan dut, presentziaren krisiaz ere gero pizkat azalduko du, zer dan, eta azkena bi ideia subjektu politiko ez, ezta? Bata izango zen, asko kostatzen ari zaigula naiz eta krisi larrian egon, asko kostatzen ari zaigula pizka bat deseraikitzea subjektu politikoaren ideia. Eta guk eukidogun eta gaur egun ere dugun subjektu politikoaren ideia da subjektu erabat burujabea, edo burujabea izan daitekena, autozentratua, bere burua kontrolpean duena edo izan dezakeena, erabat tinkoa, erabat ulertzen duzue hori zer dan, ezta? Bueno, gero eta gehiago daude autore batzuk, batez ere horren kontra, eta esaten subjektu politikoa asko zatikatutagoa izan behar duela, asko zaurgarriagoa esan dodana, ezta? Orduan, niri hori behintzat galdera moduan asko interesatzen zait. Orduan, euskal subjektu politikoa ez bada hain buru jabea, hain autozentratua, pues igual, ez da, malgutu dezagun apur bat subjektu politiko hori batetik. Eta bestetik, niri feminismoak ere, eta horretaz ere asko idazten ari da, feminismoak ere erakutsi didana da subjektu politiko desberdinak egon daitezkela, ze horrekin ere beldur gara, ez da? Badirudi danok ulertu behar dugula, dana berdin, bueno, eske feminismoan gaur egun 3 edo 4 subjektu politiko desberdin daude. Daude emakumeak, esan nahi dut, holan ulertzen dutenak, subjektu politikoa, emakumeak. Daude ulertzen dutenak ez emakumeak eta gizonak, edo gizon batzuk. Daude transgeneroak, daude, ulertzen duzue, subjektu politiko feminista desberdinak dira. Segun non kokatzen zaren, diagnostiko desberdina egiten dozu, politika desberdina egiten dozu. Baina, batera gaude. Eta zerbait egin behar bada, Gasteizen manifa egin zenean, danak batera geunden, ez zegoen problemarik horrekin. Bueno, Euskal Herrian ere horrela planteatu behar dugu. Heterogenidade hori subjektu politikoen artean iruditzen zait interesgarria izan daitekela. Igual egiten dugu, igual bada praktikan, baina iruditzen zait teorian beldurra ematen digula, ezta? Bueno, hori, nire ustez subjektu politiko plural horiek ulertzea eta ez hain autozentratua eta ez dana dakigula, ezta?
estrategia benetan, lider bati okurritzen bazaio, estrategia hon bat, jazta. Bueno, hori baino komplikatuagoa izango da, ez da, dinonek, ematen du, ez da. Bale, bagoazen arrate gardokirekin aurkeztuko dizuet, 40 urte inguru ditu, ezker abertzalean militatzen hasi zen nahiko gazte, eta ardurak ere izan ditu, ezker abertzalean, 2 aldiz egonda kartzelan, nahiko denbora, duela urte batzuk irten zen, eta bigarren kartzelaldia bereziki gogorra izan zen berarentzat, gero ikusiko duzu bai momentu batean, kartzelatik irten eta zenbait amets bete zituen, ikusiko dugu, bidaiatzea, unibertsitatean ikastea, sexualitatea jorratzea. Nahiko denbora egon naiz berarekin eta oso zaila egin zait aukeratzea zati batzuk, baina, klaro, neukan beste erremediorik, segurazko gauza luzeago bat egingo dut honekin, baina bai, gauza bat esan nahi dizuet, antropologian batzutan lan egiten dugu eszenakin. Guretzako interesgarri izanetik, eszena bat hartu, ondo deskribatu, hemen pizka laburtuko ditut, ez da, baina ondo deskribatu eta ja horren analizi bat egin. Orduan ideia horretatik abiatzen naiz. 5 multxo edo egin ditut, orduan egingo dodana da irakurri, zati batzuk, momentu batean gelditu eta zerbait komentatuko dut. Ez dut egingo Hierrek atzo egin zuena oso ondo egon zen, parkatuko didazue, baina nik gurago dut dana bukatu eta gero, orduan nahi baduzue zerbait esan eszena bati buruz edo apuntatu mesedez, nahi baduzue gero bueltatuko garatzera. Bale, lehenengo eszena, de subidon, berak horrela esatea. Eta berak esaten du, bueno, dago kontatzen, inkomunikazioa bukatzen da, komisariatek ateratzen da, eta esaten du, eta komisariatik atera nintzenean ja superondo, audientzia nazionalera superondo, egia esan de subidon, bai. Joan ginen kausako 3 furgoi berdinean. Klaro, ezin zara ukitu, baina hor, Aizea, Oiane eta Hirurok sartu ginen batera, eta lehenengo aldian irten ginen batera, leku berdinetik. Jo, ke pasada, hor nik izan nuen un ataque de euforia, de alegria, txisteak egiten, Aizea haserretu zen nirekin. Furgoien eta gero, ingresoan, desinfekzion, la foto, no sé qué, claro, batean hasten zara, zure, ja zaudenean komisaldegitik kanpo konturatzen zara, zeu zain duzun. Izerdi oso fuertia, nik hile luzea nuen, egiten nuen horrela, eta se quedaba todo para arriba, era todo grasa, gainera izerdi asko. Beldurrarekin, izerdiarena, ez da? Nik uste dut, izerditutan nengoenean, hor, kalabozoan, ondo noa velozidadean, bai, pizka bat astiroago igual. Beldurrarekin nik uste dut, izerditutan nengoenean hor, kalabozoan atxorretonez izerdia, ez da? Epaiaren aurrean deklaratu nuenean, gogoratzen dut eskua jarri nuela mai gainean, en estas mesas pomposas, eta lotxa sentitu nuela nire buruarena utzi bainuen marka. Un pozo de agua, sentí vergüenza yo de garzón, de dejar eso en su mesa. Orduan gero, kideekin, hasi nintzen bromak egiten, gure usainarekin, gure hilearekin, eta kide bat haserretu zen nirekin. Eta esaten zidan, pero tú no estás bien de la cabeza, que estamos en la cárcel. Eta nik esaten nuen, ya está, Aizea, ya está, da igual, ikasiko dugu, kirola egingo dugu, jo que se, tranqui, es que ya amaitu dugu, baina holan, nengoen. Komisaldegiaz eta gutxi hitz egin genuen, gero, ezta? Zer hitz egin genuen, dago pizka pentsatzen, bai, insultoak eta elkarri kontatu apur bat, atiko bote insultaban, gorputzarekin sartzen ziren, niri ez horren beste, baina horietako bateri bai asko gorputzarekin sartu zioten kaina. Eta beno, listo, baina ni benetan euforia, barrezka nengoen. Nik hemen aukeratu ditut komentatzeko 2 gauza. Barrea eta lotxarena, ezta? Iruditzen zaizkidalako oso interesgarriakon. Bueno, barreaz baino hitz egingo dut, barre ez egokiez, lekuz kanpoko barrez, halako egoera tragikoetan sortzen diren barrez, ezta? Nik hau entzuten nuenean gogoratzen nintzen nire ama bihotzetik operatu zuten zegoen hilala bizian, sartu ginen ikustera, atera ginenean hiru aizpak, hasi ginen barre egiten itxaron gelan. Eta jendea behiratzen gintuen, baina hauek zoratuta daude, baina barre histeriko bat, denbora asko, ezta? Barre hori etorri zitzaidan niri gogora, ezta? Eta hemen hartu dut, Nancy, gero aipamena, osea, bibliografia nahi badozue pasatuko dizuet. Nancy Rose Hunt izeneko tipa batek lan egin du Kongon, Kongoko bortxaketen inguruan eta hori,
idatzi du artikulu bat oso interesgarria nire ustez, eta berak esaten du Kongoko gertakizun horretaz asko irabili direla irudiak. Irudiak, mutilazioak, bortxaketak, eta berak esaten du saturazio badagoela ja irudiekin, kasu konkreto horretan, ez da? Eszena bisualak behin da berriro. Eta berak gomendatzen du begiratzea bebai entzumenari eta ukimenari, ez da? Badirudi gainera Kongoko, gerra horrek asko iraundu, eta badaude audioak, badaude jendearen abotsak, inkluso gauza tragikoak gertatzen zirenean, eta berak, proposamen hori egiten du, ez da? Eta esaten du, hori, lekuz kanpoko barre horiek ondo aztertu beharko genituzkela. Momentu batean, hartzen ditu autore batzuk berdin da, baina esaten du, sadismo eta tortura kasuetan batez ere, barrea, dominazioa, plazera, larritasuna eta eroaldiak loturik gelditu daitezke. Eta ondo aztertu beharko genituzke eszena horiek. Sartzen bagara eszena horiek beste gauza batzuk ulertuko ditugu. Arrateren kasuan nik uste dut ez dela bakarrik barrea, da bebai posa bukatu dalako bukatu dena, baina barre horri nik begiratu nahi nion zuei proposatzeko hori beste begirada bat. Atzo Arantzak momentu batean aipatu zuen ahotsena, ez da? Aipatu zuen eta oso interesgarri iruditu zitzaidan ideia hori, gaur egungo dokumental batzutan egoera batzuk sortzen dira intimoak eta hori non emakumeek kontatzen dituzte gauza. Ideia hori ja berez oso interesgarria, baina ni gogoratu nintzen honetaz eta pentsatu nuen, ez bakarrik hori. Ez emakume horiek hitz egiten dutenean, edo gizonek berdin dite, kasu honetan emakumeak ziren, beste modu batez hitz egiten dute. Beste doinu bat jartzen dute. Ez horrek ere sortzen du errealidade bat, horrek ere sortzen du diagnostiko bat. Emakume horiek entzuten ditugunean, entzuten genuenean kotxean, bere aita hiltzailea zela, horretaz hitz egiten, gelditzen zen, pausak egiten zituen. Relato hori oso interesgarria da, beste relato badalako, ez da bakarrik ahotsa ematen diegula hori, ez beste relato batzuk sortzen ari gara. Orduan, ez diet ezer kenduko iruditegien garrantziari, baina ez da bakarrik hori, da bebai ahotsa, da bebai taktoa, da bebai, esan nahi dut, honen inguruan antropologian zerbait idatzi da, eta nik uste dut hemen gauza politak egin ditzakegula. Pizka eta aurrera jarraituko dut nahi baduzu gero honekin lotxarena. Niri eszena hori, Arratek kontatzen zidanean, Garzonen aurrean eskua jarri, eta Izerdi Orbana gelditu zala, ni neukan kuriosidadea ikusteko Izerdi Orban hori. Izerdi Orban horrek jartzen du mahai gainean inkomunikazioa zer izan den. Metaforikoki eta literalki jartzen du mahai gainean zer izan den. Ondo deskribatuko bagenu. Eszena hori, da pizka bat, kontatu ziguten atzo oso interesgarria diligentzien kontua, ez da? Ez dela esan behar, poltsa aplikatu diote, ez, ondo deskribatzen baduzu. Pertsona bat datorren bezala, ez da? Ez diotela utzi dutxa bat hartzen bez. Eta dator bere izerdiarekin eta uzten du hor gainean, Orban hori aztertuko bageni, objektu hori, ulertzen duzue? Beste begirada pizka bat beste norabaitera eraman ikustot interesgarria da bebai errelato berriak sortzeko gertatu danaz. Bizitzaz, baina kasu honetan gertatu danaz edo komisaldegietan gertatzen danaz, ez da? Pizka eta aurrera joango gara, bigarren multzora. Bigarren multzoan bi zati daude, bata da ahotsa joan zitzaidan. Eta Arratek kontatzen zidan. Lehen kartzelan, hor gertatu ziren gauza asko. 11M da, zue jakingo duzuen nik ez nekien, kartzelan egon zenean eta 11M gertatu zena, hor erasoak sortu ziren eraso asko, eta momentu horretan beldurra, ni nahi sartu, beldur hori aztertzen, baina nik uste dut hori oso interesgarria izango zen. Lehen kartzelan hor gertatu ziren gauza asko, 11M eraman ninduten beste kartzela batetara, oso egoera txarrean, txarto. 11Mko giro ostean oraindik, eta hortik eraman nindutenean beste kartzelara epaiketarako, gogoratu nuen, bera dago iraganaz pentsatzen, gogoratu nuen atzo, ahotsa joan zitzaidala astebetez, mutu eratu nintzen astebetez. Iritsi eta hurrengo egunean, eta epaiketa prestatu behar nuen, deklaratu behar nuen, eta ezin nuen hitz egin, mutu gelditu nintzen. Hor gero, aurkitu nintzen isolamenduan beste bi lagun presoekin. Ez nitula ikusten desde aquellos momentos eta ezin nuen hitz egin, eta esan nuen, hostia. Ahotsa joan zitzaidan. Hortik epaiketara eta hortik kalera joan nintzen. Beste eszena bat lotuta horrekin.
Parecíamos gallinas, me sentía como una gallina. Una gallina esan nahi du, gallina oio bat elikatu gero hiltzeko, ez da? Elikatu. Eta esaten du Arratek, bigarren kartzela prozesua izan zen argaltzekoa, galdu nuen hilerokoa. Hilea erori zitzaidan, gero hori, todas esas cosas que pasan mucho. Eta kalera irten, eta hori gertatu, eta gero berdin, inflatzen. Mira, te estoy hablando de coger 15 kilos casi de golpe, atera zenean, ez da? Eta gero pizkanaka, joan naiz itzultzen normalera nire lehenengo gorputzera. Eta bai, gure artean hitz egiten dugunean, presoak egon direnak, eta ia barrezka, zuri hilerokoa joan zitzaizunan, lo del pelo, y no sé qué. Orduan hasten zara, momentu hartan, que voy a salir calva de aquí. Hilerokoarena asko aldatzen da, nik ez dakiz aldatzen dan, baina hileroko gabe egon nintzen denbora guztian, sentitzen nuen ez nengoela nire gorputzaren barruan. Zeren sentitzeko nuen ahalmena, ez plazerra sentitu bakarrik, sentitu, ez dakiz zelan esan hau. Sentitzen nuen, como si te cambian el cuerpo. Ez nintzen sentitzen ni guztiz, ez dakit, dapur bat, horretaz bai hitz egiten genuela askotan umorearekin, presoen artean, ez da? Eta badut, argazki bat, potolotu nintzelekoa, azala zuri-zuri. Parecemos gallinas aquí, me sentía como una gallina, me sentía así. Hemen gauza asko esan daitezke, lehenengo gauza esan daitekena eta da logikoena bebai, somatizatu egiten dozula sufrimendua, ez da posible halako esperientziak eukitzea eta gorputzean ez igartzea. Hori, oso begibistakoa. Baina nik presentziaren krisiarena aipatu nahi nizuen, lotzeko Arrate Gardokiren esperientziarekin, baina bebai Euskal Herrian gertatzen ari denaz, ez da? Presentziaren krisia da kontzeptu bat Ernesto de Martino antropologo italiar batek erabili zuena 20. mendearen erdian, duela denbora asko, hain modernoak ez ginenean. Berak erabili zuen Italiaren hegoaldean, nekazal gizarte oso pobreetan, leku batean topatu zuen sindrome bat tarantismo deitzen dana, tarantulak ustan zeudenean, armi-armek kosk egiten zietela, edo eurak horrela kontatzen zuten, eta tarantismo deitzen da. Tarantismo hori sufritzen zuten batez ere emakumeek, ez bakarri baina batez ere emakumeek, eta bera konturatu zen, oso liburu potoloa da, nahi baduzu irakurri, baina bera konturatu zen, zirela batez ere emakumeak edo pertsonak krisi egoeretan zeudenak. Aborto, eskontza behartuak, hilerokoak, halako egoeretan zeuden pertsonek sufritzen zuten. Interesgarria zena, leku horietan, tarantismoa zela eurentzako gaixotasun normal bat, eta bazutela ritual magiko religioso bat hori osatzeko, sendatzeko. Musikaren bidez, eta orduan, basaiatzen ziren, hori da presentziaren krisia. Duela gutxi arte, presentziaren krisi hori konsideratu da zala mendebaldekoak ez ziren gizarteak, halako gizarte pobreetan urrunekoak, eta gaur egun bai filosofo batzuk eta antropologo batzuk daude berreskuratzen kontzeptu hori, eta niri iruditzen zait oso kontzeptu potentea, adierazteko gaur egun mendebaldean ze bizitzen ari garen. Zer izango zen presentziaren krisia? Presentziaren krisia da pertsona bat edo talde batek galtzen duenean munduarekiko harremana. Galtzen duenean bere, nahi baduzue bere identidadea beste zentzu batean. Eta orduan behar duzu ritual bat, pizka bat, rekuperatzeko hori. Orduan hauek, filosofo eta antropologo hauek daude rebindikatzen guk konsideratzea azken batetan gauden egoeran mendebaldean edo munduan presentziaren krisi izugarria dugula. Hemen nik lotu dut hau hilerokoa galtzearekin, hilea galtzearekin, ahotsa galtzearekin, ze gertatzen zaio pertsona horri, ze gertatzen zaio Arrateri, galdu duela nolabait munduarekiko harreman, zeukan harremana ona edo txarra, ezta? Hori nire ustez izan daiteke presentziaren krisi egoera bat, baina nik aplikatuko nuke Arrateren bizitzatik harago gaur egun bizitzen ari garena. Lehen nora ez kontzeptua erabili dut, baina nik uste dut esan daitekela Ernesto de Martino etorriko balitz Euskal Herrira esango luke Euskaldunok daukie presentziaren krisi larri bat. Claro, hori bada, batetik diagnostikatu beharko genuke ondo eta aztertu, baina bestetik nire planteamendua da zer egin behar dugu hori zaintzeko. Claro, guk gizarte pobrea konsideratzen ditugu, ez daukiela rekurso hori, baliabiderik eta tal, baina
hangoek Italiaren hegoaldeko horiek bazekiten zer egin egoera horrekin. Guk ez dakigu zer egin. Atzo Garbiñek negarri egin zuen momentu batean, eta nik eskertu nion. Ze kontatzen geunden ez dakizen gauza, nik uste dut guztio geundela unkituta, baina bera izan zen fizikoki zerbait egin zuen bakarra. Bueno, holan hartu nuenik, parkatu interpretatzen nago zure negarraldia, Baina esan nahi dut, nik batzuetan pentsatzen dut. Ez ginateke elkartu beharko futbol zelai handi batean, milaka euskaldun eta negar egin batera, hori bakarrik. Edo barre egin batera. Ahotsakeko, goratzen zarete, ahotsak iniziatiba aurkeztu zenean Euskaldunan, 3.000 emakume geundenan, eta Virginia Imazek, paiasak, jarri gintuen barrezka 3.000 emakume. Esan zuen, orain barre ingo dozue, eta ni pentsatu nuen, eta jarri gintuen barrezka, baina barrezka benetan. Egon ginen minutu batzutan barre egiten, eta pentsatu nuen, bueno, hau da la bomba. Orduan, ez dakit Virginia Imazek lideratu behar gaituen, baina batzutan esan dut, ez gaude, bueno, edo bestera batera esango dut, ze gaude egiten sendatzeko? Igual, horretaz hitz egin dezagun, ez da bakarrik hitz egitea, eta asko, baina zer egingo dugu sendatzeko, edo zer egiten ari gara sendatzeko, individualki, kolektiboki, talde txikitan, hainbat sektoretan, zer egiten ari gara, ni jakin nahi dut. Ze igual egin behar ditugu, bueno, negarra aldiaren aipatu dut, benetan nago esaten. Batzutan, igual bakarri da hori. 10 minutu negarrez eta punto, ez da asko hitz egin behar, ez da? Adibidez, bueno. Orduan, presentziaren krisi horren aurrean, zer egingo dugu, ez da? Hirugarren atalarekin joango naiz. Hemen generoa, identidadea ikusiko dugu. Momentu batean, gartzelan sartzen denean, berak esaten du, digo, pero que cuadrilla de pijas deitzen dago, ez da? Esaten du, nik egia esango dizut esaten zidan. Sartu nintzen kartzelan y todas súper apañadas. Y dije, pero qué cuadrilla de pijas, que están todo el día hablando de pelos y no hablan de lo que pone el gara. Baina, hasi nintzen ni ere depilatzen eta krema ematen. Eta ni galdetu nien eta gizonak, ez, gizona gehiago rollo gimnasio. Baina bai, benetan uste dut, garai horretan gonak erabili nituen lehenengo aldiz kartzelan. Tirante kamisetak. Eta esaten zidaten bizitetan eta, si te has hecho femenina y la leche, nik hor ikasi nuen. Horregatik zara kontziente onerako eta txarrerako gorputz bat zarela, bere dimentsio txarrean eta bestean bebai. Zure buruari lotarako orduak emanda, janaria zainduta, sentitzen hasten zara gorputza diferente, hori onerako. Jo, ziren, nire habituak ziren. Lehenengo espetxealdian, gero, ya me había convertido en una coqueta. Yo nunca me atreví a llevar falda, como para llevar minifalda. Hori izan zen kartzela, eta barra egiten zuen, ez da, kontatzen zuenean. Bai, basikoki ez nuen arropa sartu nintzenean. Konturatu nintzen, bizi nintzela, garbitu eta jantzi, garbitu eta jantzi. Eta dena zen grisa, beltza eta azul marino. Kartzela nengoenean lagunei eskatzen nien kolorea. Denok hasi ginen, nik uste hain iluna zela hori, horiak, laranjak, horrelako koloreak behar genituela. Orduan, kamisetak eta koloreak, beharra zenuen ikusteko koloreak. Pero que cuadrilla de pijas, ezta? Eta oso aipu polita iruditzen zait, oso gainera argi ikusten dugu, ezta? Eta nik uste dut hemen oso, bueno, asko bebai, aztertu daiteke, baina aztertu daiteke bebai, azken batetan, eszena honekin, aztertu dezakegu pertsona horren edo gure militantzia zer izan den. Ez da egin behar ez, bilerak egiten genituen, ez, guk jasten ginen gris, urdin marino eta beltzez. Eta arropa gutxi eta garbitu eta, zan nahi dut, eszena hauen bidez, gaude bebai ez bakarrik hitz egiten pertsona hori nolako izan den, da bebai gure bizitza nolako izan den. Nire lagun bat jasten zen beti beltzez, problema bat eukizuen eta psikologak esan zion, aizu, koloreak sartu zure bizitzan. Ez dut esaten derrigorrez hori egin behar dugunik, baina, karo, eske koloreak garrantzia handia dauki, ez da? Hori batetik. Baina bestetik esan hemen edo hausnartu nahi dut, ze lehen esaten nuena, generoa eta gorputzaren arteko harreman horretaz, ez da? Ez bakarrik horretaz.
kartzelak suposatzen duena ez zentzu positiboan bakarrik, ze batzutan zentzu positiboan hitz egiten dugu eta esaten du, joder, kartzelaz dugu defendituko. Ez, baina kartzelak dauka gauza bat, egin daitekena kanpoan. Eta da, atzo esaten zenuten batzuk, zu zaude kanpoan militatzen ekin da. Kartzelan, bukatu da, ekintza. Zaude denbora asko, leku aldatu zara, leku aldatzea oso importantea da genero identitateaz pentsatzeko, eta derrigorrez, kartzelan interrogatu behar zara genero identitateaz. Mariak eta kartzelaren analiziak egiten dituztenek esaten dute, eske kartzela da genero instituzio bat. Kartzela izango da gauza asko, baina kartzela da instituzio nagusi bat gure gizartean genero identitatea eraikitzeko. Eta daiz eraikitzeko eta berre eraikitzeko. Orduan, ez da posible kartzelan sartzea eta ez interrogatzea, kontziente edo inkontziente, zure genero identitateaz. Ez da posible. Hemen ikusten ari garena da, emakume hauek daudela esperimentatzen horrekin. Gero, erabiliko dituzten minigonak ala ez, berdin digu, baina daude horretaz hausnartzen. Eta hausnarketa hori oso interesgarria da. Kolektibo horretatik harago doalako. Eta hori, gehi, bebai, azken batetan daudela erabiltzen gorputza, kudeatzeko gertatzen ari dena. Baina seguro hemen kartzelan egon zareten guztiok, antzerako da adibidetxo bat, besterik ez, ezta? Baina, batez ere hemen azpimarratu nahi nuena da, ez dela posible. Ez dela posible kartzelan egotea eta genero identitateaz ez zerbait ez pentsatzea, ez egitea, nahiz eta prozesu kontziente bat ez izan. Hori ere, erakustean nire ustez oso interesgarria izan daiteke. Momentu batean berak esan zidan, kartzelan egin zala feminista. Kartzelan hasi zela pentsatzen feminismoaz eta hori. Pentsatu beharko genuke zergatik. Esan dezakezu, izango dira irakurketak, bai. Izango da denbora daukala pentsatzeko, bai. Baina izango da bai, kartzelan egin duen harremana besteekin, preso sozialekin, eta bar. Horrek behartu dute azkenean pixka bat interrogatzen feminismoaz edo bizitzaz edo politikaz. Orduan, ikusten duzu, estena txiki batekin sartu gaitezkela nahi dugun lekuraino, ezta? Gorputzarekin jarraitzen dugu. Tu cuerpo es lo único que puedes modelar. Hau ere, nik uste dut, begi biztakoa da, baina sartu gaitezen apur bat. Nik sentitzen nuen hori, que éramos gallinas y que nos daban tanto de comer con tanta grasa para reventar. De verdad que sentía eso. Hor loditu nintzen pilo bat, lehenengo espetxealdian. Bigarrenean asko argaldu nintzen, ja hori esan du, ezta? Baina nik uste dut ere, behitu, honetaz bai konturatu nintzela kartzelan. Ez duzunean kontrolatzen zure eskuetatik kanpo dauden faktoreak, y cuando las cosas te desbordan, tu cuerpo es lo único que puedes modelar. Orduan zure gorputzarekiko harremana obsesibo bihurtu daiteke. Zeren bere gain duzun botereaz konturatzen zara, orduan botere bat behar duzu bizirik irteteko, ez da, boteretxo bat behintzat. Esan nahi dut, ez baduzu zaintzen elikadura, zauden baldintzen barruan, zeren badakizu zerbitzu sanitario ez duzu landia. Orduan nahi duzu ahalik eta osasuntxuen mantendu, zeren beldurra ematen dizu gaixotzeak. Du dimensio hori, nik uste nire kasuan, eta esango nute beste batzuen kasuan bebai, badala zerbaiten gainean kontrola izateko beharraren ondorioz. Berdina, baina beste modu batez, korrika egitearen placer. Hau da, berak idatzitako testu batetik hartua, ezta? Eta berak idatzi zuen, banoa, haizea eta euria nire aurpegiko azalaren kontra sentitzen. Haizea abiadura da eta plazerra sortzen dit. Ritmoa bizituko dut. Korrika dudan indarraren guztua sentitu nahi dut. Forman nago. Jada ez naiz itotzen amaierera arte. Ritmoa igoko dut, bai, nire arnaz estua entzun nahi dut. Lehertu arte eraman nahi dut nire gorputza. Patio barruko bala bat naiz. Hormak eskibatzen ondo dakien bala, joder. Apurtu didate unea, garitatik nire izena, kakasarra. Berartu dut ritmoa, banoa. Izter eta boletako nekea sentitzen dut, muskulo guztia sentitzen ditut. Tenkatuta, bizi, dale, bizkortu, ritmoa bizkortu. Bai, gorputza bakarri doa, badoa. Aurpegiko haragia mugitzen zait sabeleko atitiak. Lurraren kontrako pauso kolpe bakoitzean, gero taskarrago, zelako plazerra. Korrika egitea negar egitea da, korrika egitea norbait jotzea da, korrika egitea indartsu sentitzea da, korrika egitea bizitza da, korrika egitea oio egitea da. Tu cuerpo es lo único que puedes modelar, korrika egitearen plazera, ezta?
eta hemenik agentziaz hitz egin nahi nizuen, ezta? Baina ez agentzia bat, ze arrate igual ez dago korrika egiten pentsatzen, korrika egiten badut, ez dakit zer lortuko dut, eta orduan gero ez dakit zer lortuko dut, korrika egiten du, plazera topatzen du, korrika egiten du, edo bere gorputza zaintzen du. Ez da guztiz agentzia kontziente bat, ez da guztiz. Baina bai interesatzen zait hemen Sherry Horner, autore batek, bereizten ditu bi agentzia mota, ezta? Berak esaten du, badago agentzia bat oso lotuta dominazio sistema batekin. Abortatzeko eskubidea nahi dugu eta badakigu edo pentsatzen dugu zer egin, hori agentzia bat da. Baina badago beste agentzia bat, proiektuen agentzia litzatekena asko zapalagoa dena. Praktika txikiak egiten dituzu. Praktika txiki horiek lotuz doaz. Hemen bi bakarrik ikusi ditugu, baina pentsatu dezakegu kartzelan egon zaren bitartean zenbat praktika txiki egin dituzu. Praktika horiek, segun nola kateatzen diren, praktika horiek segun ze kontestutan egiten den, praktika horiek badoaz beste faktore batzuekin batera, adibidez irakurketak, edo solasaldiak zurekideekin, bihurtu daiteke benetako agentzia eta aldaketa bat zure bizitzan. Agentzia hori askoz ohikoagoa da, baina agentzia horri askoz gutxago begiratzen diogu. Honelako ariketen bidez, hau bakarrik ariketatxo bada, begiratu dezakegu orduan zergatik pertsona bat ateratzen da modu batez kartzelatik eta beste pertsona bat ateratzen da beste modu batez. Ulertu, prozesu individualak edo prozesu kolektiboak. Ulertzen duzue, erresistentzia maila txiki horretan. Eta erresistentzia horiek normalean erresistentzia korporalak dira. Gorputzarekin, ez beti, baina gorputzarekin egiten ditugu gauza txiki horiek. Ateratzen zaizkiguna, gehiegi pentsatu gabe, edo bai, edo dana batera. Orduan, agentzia eta resistentzia ulertzeko ere nik uste dut estena hauek, behintzat nik arrateren zera esperientzian ikusi dodana, iruditzen zen proiektuen agentzia hori oso interesgarria dela, ezta? Azken atala eta nahi baduzu gero bueltatuko gara, atzera. Azken atala izango zen ja sendatzea, aukeratu ditut gauza batzuk ja azkenengo momentuetan, ezta? Kartzelatik irtetzen denean eta zer egiten du. Badaude hemen estena diferenteak, eta bata da las cocinas políticas entre 4 y 5 hombres, ezta esaten du berak. Berak esaten du, kontatzen zidan, ezta? Nik uste dut, heldu zela momentu bat, militatzen zegoenean, sentitu nuela pilo bat, ezker abertzalearen moldeak eta emakumeekiko moldeak que no me colaban, ya no podía. Las cocinas políticas entre 3-4 hombres, ezta? Osea, ardura bat daukazu eta hau non erabaki da, ezta? Baina ez dituzu aukerak ere prozesatzeko erabakitzen ari diren gauzak. Zerbait dago aizki baina ez dakizu. Es como si vinieran como sentencias, ¿no? Inamovibles. Eta nila hor ez nengoen eroso, hau kartzelara sartu baino lehen, ezta? Eta kartzelatik irten nintzenean, ezker abertzalearekiko bi gauza neuzkan argi. Ja krisia zegoen ezker abertzalean. Orduan erabaki nuen bat, que visto, lo que había vivido dentro y lo que iba a pasar, erabaki nuen, que lo primero era curarme eta ez nuela militatuko. Eta bi, nire figura militantea, ez arrate beste pertsona, nire figura militantea que no estaba al servicio de nadie ni de nada. Ikusten nuen ez nuela baldintza, ez fisiko, ez emozional, ez politikoak para situarme ahí. Lurrera erori eta deskarga, ezta? Hau ere bere idazki batetik hartu dut, ez da? Idazten du berak, gogoratzen denbora haiek. Zelan kontsumitzen ari naizen sentitu dezaket. Badirudi ezer ez dela mugitzen ziega honetan, baina ni abiadura errepikakorrean sartuta nago. Nire barrua zaguen gurpil etengabea da. Noiz etengote da, noiz. Territorio honetan inoiz erantzunik ez duen ditxosozko galdera, zain eta zain, helduko ez denaren zain egotea baino gauza absurdoagorik badago. Nire gorputza hemen dago, atxilo, rutinaren katean, baina nik barrua borborka daukat. Nor naizen jakiteko, oinez egiteko beharra dut, baina ezin dut oinez egin. Geldi eta geldotasunera, mugimendu ezera, estatikora lotuta naukate. Nire oinak maila bezala lurrari iltzatuta, zelako abiadura mugituko da odola nire gorputzaren barruan. Zenbat minutu behar ditu gorputz guztia zeharkatzeko? Hori da aspiratu dezakedan mugimendu eta abiadura bakarra?
eta ni galdetu nion, gauza gehiago kontatu zizkidan, laguntza medikoa edo psikologikoa eskatu zen nuen barruan, eta esan zidan. Ez nuen eskatzen, hori gero egin dut kanpoan, ez nintzen, ulertzen dozu, ezin nion aitortu nire buruari. Pentsa, gero kalera irten nintzen fatal. Hor bai alegindu nintzen nire hizkuntzan laguntza eskatzen zeren nengoen fatal. Hor adibidez kalean, izan nituen ataques de llanto del cuerpo. Jode, kriston gozada. Nik uste dut hori zela kartzelan nahi nuena, eta ezin nuena, ezta? Lurrera erori eta deskargak eukitzen nituen. Nik uste dut plazerra sentitzen nuela. Bai, horrelako bat, eta gero 2-3 egun ohean. Zen dena, kaka egin, botaka egin, increíble. Eta zenba denbora horrela galdetu nion. Hilabete edo 3 edo 4 izan ziren, ez dakit, hori bakarri dakite 3 pertsonak. Nire amak eta nire lagun min biek. Mis hermanas estas que tengo. Eske nik ere ez nekien hori existitzen zenik. Nik bai gogoratzen dut ijitoak eta afrikarrak norbait hiltzen zitzaienean zelan negar egiten zuten patioan. Eta nik bai gogoratzen dut que sentia mucha envidia. Katarsis, medio teatro, medio katarsis, zati bat kulturala badakizu, baina beste bat zati bat dela. Ametsak bete. Atera zen, eta lizentziatura bukatu nuen. Beste helburu bat izan zen bidaiatzea, zeren, claro, es que nik kartzelara sartu horretik no había hecho casi nada, solo había hecho militar, no había vivido. Nire garaian esen bidaiatzen, ez zegoen dirurik, esen ohitura, eta orduan kartzelan ezagutu nituen pila bat presa kanpokoak. Colombia, Cabo Verde, eta ni beti, ¿qué coméis? ¿Qué clima? ¿Qué sociedad? Yo qué sé, algún día iré a tu país, viajo contigo en el patio, pero helburua zen, venga, arrate, a viajar, atera zenean, ezta? Joan nintzen leku askotara bakarrik, behin apuntatu zen lagun bat, nik dena egin nuen bakarrik. Una autonomía del copón, aunque estuviera hecha una mierda. Bakarrik egon, jendearen aurpegiak ikusi, begiratu, jazta, gentea, bidaz. Ez dakit, ikusi jendea, Bilboko metroan, me lo pasaba bomba. Estos que vida tendrán, y qué harán? Aurpegi diferenteak ikusi, estimuloak, usainak, estimuloak, hor zen la leche. Ezten hauek ere nik uste dut ezagunak egiten zaizkigu, ezta? Edo egin daitezke. Nik hemen ikusten dut sendatzea, alduntzea, ze kasu honetan nik bai ikusten dut alduntze prozesu bat dagoela, alduntze prozesu hau korporala da edo ez da. Ez dakit bakoitzak egingo du bere erara, Euskal Herrian egingo dugu modu batez, baina pentsatzen dugu, terapia ere oso importante izango da, ez nago kentzen, zuk ere aitzo aipatu zenuen ere, baina korporala da. Hau gainera niri gustatu zitzaidan, zen nik behin egin nion elkarrizketa bat, maitasunaren ikerketarekin nengoenean, pertsona batek kontatu zidan bere desamodio bat oso intensoa eta oso fisikoa izan zena, eta honelako gauza kontatzen zizkidan oso antzerakoak. Berak eukizituela alako atakeak, nahiko bakarrik bizi izan zituenak, bakarrik bere pisukidearekin, egon zen horrela hilabeteak eta eukitzen zituela, hori, kriston beldurra, kriston tal, eta berak esaten zuen, hori neukan gauean goizean makarroia jaten dituen, makarroia. Eta oso rollo fisikoa. Nik eszena hauetan, arrate kontatzen dizkigun eszena hauetan, ikusten dut hori beharrezkoa da, fisiologikoa dela alduntze hori, fisiologikoa dela, bestela ez genuke ulertuko ze gertatzen ari den, ezta? Karo, hori bakarrik ez, pertsona batek euki ditzazki alako katarsiak, eta, kontestu batean, kasu honetan, bere amak laguntzen dio, bere lagun aizpa horiek laguntzen diote, berak ja badaki gutxi gora bera zer egin nahi duen, atera da, kokatuago dago, bere buruari baimena ematen di hori sentitzeko, baina kontestu batean egiten du hori. Kontestuaren abeti nago azpimarratzen ez dalako bakarrik gorputz batek egiten duena. Kontestu batean horrek bide bat hartu dezakeala ez, kasu honetan badirudi alduntzerako bide bat hartu duela. Baina hemen azpimarratu nahi noela da, eszena horiek esaten digutela, prozesu fisiologikoak direla beti, alduntze horiek edo sendatze horiek. Bukatzeko eta gero nahi baduzue bueltatuko gara, hartu dut nire ustez oso esanguratsua den beste testigantza bat, ez da?
berak esaten zuen joan da pizkanaka kaja apurtzen. Esaten du Arrate, kaja batean nengoen, ez bakarrik hartzelan, bizitzan. Kaja batean nengoen eta kaja hori ireki dut guztiz azken 3 urteetan. Joan da pizkanaka kaja apurtzen, iazta. Orain apurtu da eta gainera harro nago. Horregatik iruditzen zait hitz egin behar dela honetaz. Zeren badakit kaja pila bat daudela hortik. Orduan niri hau gertatu bazait eta badakit jendeari gertatu zaiola, eske aber, zelan ez zaizu gertatuko. Nik uste dut, ideia hau oso adierazkorra eta altxua iruditzen zait kajaren metafora hau, ezta? Kutxa handi bat da eta izan da eta jarraitzen du izaten Euskal Herriak. Kutxa handi batean egon gara eta gaude, kutxa handi bat gara. Naiz eta tapakia zabalik egon dagoeneko. Zarata egiten du tapakiak. Kutxa hori guzti zabaltzeko bidean, edo kutxa hori eraisteko, edo berarekin nahi duguna egiteko bidean, proposamen bat besterik ez da izan nire gaurko saioa. Eskerrik asko. Eskatu gizu ponentzia irakurtzeko, irakurtzeko eta azkenaldian bueltan eman dizkion gauza bati eta uste dut hitz batzuk jarri dizkiozula, kontzeptu batzuk jarri dizkiozula duda horiei, eta da subjektu politikoaren ideia deserekitzearen rollo hori. Ez nola, eta nik nire buruan ondo definituta ez daukadan ideia batean, lotzen dut begiratzen dogmatismoarekin. Lehen oso argi genuzkan gauza batzuk eta nik gero eta zalantza gehiago dauzkat, baina, karo, proiektu politiko bat defendatzea zalantzaz beketa zaudenean, ostras. Orduan, gustatu, ez, zela iret eta kontra esan ez betea, baina batez ez zalantza, igual depende nondik begiratzen duzun gauza bat, ideia batekin adosiko zaitezke edo ez, nondik anaztatzen duzun, eta gainera, egun hauetan agertu diren, atzo eta gaur, eta atzo amatasuna presoen amekin eta ziren ideia poliederiko horiekin ere bai, oso litura ideia bati buruz, edo kontzeptu bati buruz, edo figura bati buruz, dependen nondik begiratzen zaion, duda asko eragiten dizkiela. Eta gustatu zait hori, subjektu politikoa deserekitzearena, eta Libiarsek dauka bileta bat dela manifestazio batena eta pankarta handi bat eta uste pankartan jartzen duna dela hemos venido a decir que no estamos seguros de nada. Horrelako zerbait, ez? Eta nik uste zalantzak agertzean bai batzutan ahulezi bezala horretzen direla eta igual beste klabe batzutan interpretatu zero, pues irakurtzea ez gaina horrela suertuak bat ez zen momentan denbora partiratzeko gero dute Kurdistaneko horrezkari batekin ez da sujeto edo gorputz nazionalaren desereikuntzaren ikuspegitik inkluso ez da hori zer da euskal gatazka horretan sujetu nazionala zena, akaso zalantzaz betetako komentario bat da hau ez, baina berregokitzapen bat, ez da hau dela gainera, nazioarteko justu esperientzia hori ez, nazioaren ez, bere ikuspen bat, edo nazioaren antolakuntzaren bere ikuspen bat, bai ez, hori desereikuntza bai ikuspegi horretatik ez, gorputz, nazionalaren desereikuntzatik bai, ez duela esan nahi desagertzea da, ez, nazioa ez. Desereikuntza horrei ez beste bat egitzea. Baina desagertzen badabe bai, guztion baimenarekin, esan nahi dut nik hor problemak ingo nuke, nago pizka bat deaboraren egiten, nahita, baina esan nahi dut problema da nork erabakitzen du zer egin.
edo problemetako bat. Baina izango balitz gauza super parte hartzailea eta erabakitzen dugu ja gaudela beste, ez dakit, beldurro horiek oso paralizanteak dira bebai, ez da? Behartzen gaituzte jarraitzen izaten lehengoak ginenak. Politikan esan nahi dute, ez, baina. Bai, ados nago. Usaimena, zera asumena, hor, zer realidade alternatiboak sortu daitezke, ez da? Diagnostikoak egiteko edo proposamenak egiteko edo... Bai. Nintzako diez oso interesgarria, ustuko lehenko bat diogula, anari ere parafraseatuz, eskerrak haulak garen, ez? Bai. Eta... Ni oso ados nago zurekin momentu oso interesgarria dela hau, hori mahai gainean jarria izateko. Eta uste, bai sumatzen ditut urrats batzuk non ahuleziari, baina ez ahulezia deserekitzaile baitik, baizik eta eraikitzaile bati tokia ematen zaiola. Ere bai, toki gehiago eman beharko genioke ere bai, ez? Zer lotxarekin lotu izan dugu edo lotxaz bizitu izan ditugu mahai baten gainean uzten ditugu norban horiek eta agian buelta emateko garaia da, ez denak izan ditugun ahulezia hori ikarte ematea. Eta ez, igual elkartu bat gara dena kontu horiei ikarte emateko. Askotan konpartitu izan ditugunen espazioak honen inguruan edo eskola feministetan ere baitera zen. Esken izan ditut izugarrizko beharra dagoela, bai nirea, bai inguruko jendeena askatzeko, ez? Barrenak lotatzeko, gero bidea egiten jarraitzeko. Eta ez dut, orain dela momentua ahulezio horrikatzen. Eta gero, bidean ere horri bide ematen jarraitzeko. Gaur egun lotxarekin oso gauza interesgarriak idazten ari dira, gainera ematen zaio garrantzia beste emozio batzuei baino gehiago. Eta, bueno, ideia izango zen lotxatzen danak erakusten duela sistema baten puntu baltza zein den, puntu baltzetako bat. Horrela hartu beharrean hartzen dugu problema moduan, ez da? Jo, lotxatia naiz, ez dakiz eta da alderantziz, ez da? Orduan, bueno, galdera izango zen zertaz lotxatzen gara euskaldunak, gure historiaz lotxatzen gara zeo zertaz. Militantzia eta lotxak, kartxela eta lotxak, nik uste dut hor dagoela mundu bat egiteko lotxatik bakarrik idatzi daiteke liburu bat, ez da lotxa eta kartxela. Eta izan daiteke oso kritikoa gainera, baina kritikoa zentzu horretan oso... Ikusten baduzue, proposamena gero lortzen dugu ala ez, baina gure proposamena da zerbait esaten duzunean pixka como ikutzea. Zuk sentitzen duzu, entzuten duzuna, irakurtzen duzuna, ez da? Osea, hiltzea horraino, orduan, klaro, lotxaz hitz egiten dizuna, ez da, ai, lotxa, bai, lotxa, ez, osea, identifikatu behar zara lotxa horrekin, ez da? Nola bait. Edo beldurra, edo, bueno, baina lotxa nik uste dut oso potentea dela, ez da? Kasu horretan, da el mundo al revés, osea, arrate lotxatzen da, zikin dagoelako izerditu da. El mundo al revés, baina el mundo al revés dalako da potentea beba irudia, ez da? Hor dago genero dimentsioa bai, parte bat. Horrela komentatu gara txabai eskertu nahi duzun pila bat ekarri duzun lenguaia eta bat hori. Osa, emozionatu pila bat. Bajatu nahi dut horrela.
pilate emozionatu dira, negarratu bezai, eta gero dara, eta hortik itzen nuen osabikarri. Eta sentitu, gauza asko haren askonek, bat egon modaz, ni ez dezagun kartzela, bai, itzaiek asko konektatzen zinaten, kutsa horrekin, motoretu horrekin ez askotan, militantziarekin batera datorren kutsa hori, eta nena bai sentitzen dira, ez dio dara ni pertsonaki ez dut kolektiboki eutxi, politikarako mundu horrek, erantzuna, ziurtasuna, estrategia eta uste dela beste momentu batean, eta egiten ditugu ekimenetan, asko dela proiektu politikoa definitu, estrategia berdera bidetu eta hau eskintzen dugu trenetan hausteko behar da, kolektibo. Nik hortik eskerrik asko zure bai, eta zure menduzen. Niretzako, eta atzo baten batek komentatzen nuen, zalantzekin entorren batzo. Ez nekien toki egokiran entorren edo ez. Baina era berean ikasarroetan imeia jaso eta kontatu nintzen nuen zalantza izan ez da minutu bat ere, hain zuzen, atzo eta gaur bizi duara, eta gaur niretzako zure hitzetan entzun duan gauza batzuk koaratzen jate, eta bueno, daukadan behar, eta da, kutsarena ere nire asko, ez dakit, heldu zaidan zerbait da, eta niretzako, ni sentitzen dut kutsa hori adibidez, nik egin dut nire atletik, nire terapia, nire modu individual batean, baina kolektiboan nik ez ditut topatu espazioa horren arte, ditut sortu, eta ez nahez egon, eta niretzako hau bada, ari da izaten, atzotan bakoa, ari da izaten espazio bat horretarako mugatua, eta odega bera, baina daukan balio guztiarekin. Eta hori, berri ozen nahi dut niatzen entorrela, zalantza eta berdur horrekin. Ez dakit, egon gora izen eroso, leku horretan, espazio horretan, eta bai hori ez dakit terminoa, bizkera, jarrera, baina, bueno, orain, eta posin nago, uste dolako bai ez, leku horretan eroso naizela, eta ni bai izan dualako espetxea dutzi, eta, bueno, fase askoratik pasa izan naiz, baina bai ez dakit militantziarekiko gola distantzia bat, eta ezin topatu, lekurik, espaziorik ezin topatu. Bueno, azkenean gaur, egun hau, atzo eta gaur, ateratzen ari zaidan parte hau ere ez dudalako asmatu eta ez dut asmatzen, ez da ere kokatzen edo kostatzen zait. Asmatzen ari nahi, baina, bueno, kostata. Eta niretzako guztien kontantea da, oso kontantea da, eta orduan ni momentu askotan distantziarekin, distantzia jarri, eta beste espazio batzuetan bilatuta ni daukadan behar, eta ni daukat, eta askotan nago baita ere galderaren barruan ni badakit jende guztiak ez duela eta kasuanetan espetxea zitze egiten. Jende guztiak ez duela zertan, nik daukadan behar izan. Nik hori honartzen dut, baina askotan bizitzan dudan ez beste estremoa, hostia, ez dakit un poquito, gorjukaeran ez agatzen horretan, como no voy a estar afectado, como no me va a condicionar, ez? Pues esa es la oso bat izaztea. Ni txikitzi gabe erotu naiz, pixkate identifikatzen nahi zergatek esan duen horrekin, ez? Edo mutzen itzi gabe, ez? Dena ere pasatu zer duen pixkatez.
Baina, igual zuk esaten zen hona gainetik eta zuen gainerarekin hitz egiten genuen kontzeptu bat eta ez ezaguteko proposamen ez. Baina da, la media distantzia. Osa, nik uste dut interesgarria dela la media distantzia edo, erdiko distantzia bat, ez? Zer iruditzen zait, guk egin dugula pixkatu gugundu, ez? Osa, geratu zaizkigu mila gauza, gomarrak hartzenan, torturatuta, eta gonzak daukagu bituko egoera zerdinak, eta iruditzen zait askotan, egin dugula nolabait horretik alden, ez? Eta jarri distantzia osoa, ez? Eta horretik pixka daukadan zeratzea, hori badakigu ez dago lando, osea, gertatu izan ez balitz bezala jokatzea. Baina ez dakiten ez puntura arte la pegarse eso, ere bai. Pues igual hay que pegarse un rato y despegarse. Osea, ez dakit nola esan. Orduan nik uste dut, ni behintzat saiatzen naiz aplikatzen dudan heinean tarteko distantzia hori ez. Batzutan gerturatu, gaur bezalako saio hauetan ez dut egon behitzen zela itzen gabe, edo dardarka, edo negarrez, edo osa. Eta gero nolabait, urrundu beharrean, bilatu distantzia bat gauza horiei begiratzeko, baina tarteko distantzia bat. Non begiratzen diezun eta hor gauden, baina eraberean, beste elementu batzuk ere daude gure begiradetan, gure bizitza, gure ez. Distantzietan dituztenak eta ez gaude horregatik ez gaudenak eta apegatuta eteinapean egiten. Orduan, eta moduan tarteko distantzia horren. Nik uste dut hori eta gero pentsatzea nik esaten dut estrategiaz dugu tokatuko, baina nik bai pentsatzen dut momentu honetan kapaz izan behar gara, ondo ez dela ez, baina politika planteatzeko beste modu batez, etorkizuna planteatzeko beste modu batez, ez bakarrik sendatzeko bebai, baina da bebai, bueno, hau egin dugu, orain daukagu aukera benetan, da pizka bat krisi pertsonala gertatzen zaizunean, ez da? Batetik da putada bat, baina bestetik da aukera duzu benetan zure bizitzari buelta bat emateko, nik uste dut aukera dugula teorikoki ere, ez dut esaten vitalki, teorikoki ere, egin dezakegu nahi duguna. Claro, horretarako, nire ustez hori da zaila, ez da bakarrik auto hau hartzea, edo auto hauek hartzea, izan daitezke desberdinak. Da bebai, auto honen alde ez dauden eitz, lehen erasoarekin egon gara hor lantzen, ez itxoin, ez, eta hori ez dakit gauden egiten, ez da? Osea, pizka bat espitxaron, ez zure diskurtsoa momentu honetan, ez nahi interesatzen, osea, egizu nahi baduzu, baina nahi sartuko, adibidez, epika horretan, ez da? Nik, ambiente honetan adibidez, Arnaldo Otegiren agurra egin zenean, niretzat gehiegikeria izan zen. Eta errespetu guztiz, ez dakizet, eta baina hori dan egin behar da. Bagaude alako harrera bat egiteko. Gainera hori guri ateratzen zaigu por la patilla, ez da, venga, antolatu behar dugu harrera bat, Osea, oso erreza ateratzen zaigu, baina hori egin behar dugu. Eta nire lagunek esaten zuten, zu bebai nolakoa zara, behar dugu optimismoa eta hori, bueno, bai, beharko dugu, baina, en fin, ez da. Orduan, da, bebai, besteak, esan nahi du da dinamika kolektibo bat, ez da bakarrik gure autuak edo batzuen autuak, da. Baina bai, oso interesgarri egiten zaite, tarteko hori oso, bai, bizitzari begiratzeko bebai, kanpotik pizka bat, ez da. Gero horrekin batera, instrumentalak egin batera eta dinamikotasun hori, ez? Batzutan nago, eta aukera hori egotetik, eta da oso garrantzitsua nondik deitzen dira gauzak, ez? Deitzen dira kutxa batetik, gainera, ez? Kutxa homogeneo, ez? Modu bat bakarra horri kajatzetik, ero zure burutik, nitik deitzen dira gauzak, ez? Eta nik uste, nunca más por encima de mí, ¿ves? Ni ere eban ez militante, jarretu esaten, igual moduak dira desberdinak, edo lekuak dira desberdinak, edo por fin nire pasioak, urgente eskatutakoa barik, emongo ditzen lekua horrerik, eta hori ere, batez ere nahi dautza. Eta nitik etxian kontu hori.
zer da ni mugitzen gabena benetan, moduetan, zer eta horri bide emanez. Eta nik uste erronka kolektiboa dela guzti horri nola baten jakon bide. Nola lortzen da, aglutinar todas esas pasiones, todas esas... Baina esan behar gara, abia puntua eta emuga, norbera. Pasan por el kolektibo, horre daukazen, bakarrik bezen dut. Baina abia puntua eta emuga, norbera izan da. Ados nago, analizatik, egiten zaitere oso momentu asko gustatzen zait izatea lasaitasunez hartu behar dugula momentuak, niri oso hartzekotasunak hartzen dizkiote pertsonal bati, austentzaren momentu batean ere, batean basamortu batean zaude eta ez dakizu nondik eta nora egiten zer ez, nire uste momentu horretan horrela gaudela, eta hori kezkapia sortzen dut, eta dana ez dut ezer pentsatzen nola goazen, zer da hau, pia bat kezka eta zalantzak ekarri ditzazke, nik uste dut prozesu guzti horiek norbanakoarenak, zer nahi dut ni, zer militante izan nahi dudan ni, eta nada proiektiba den ni, noski, orain nintzen ari garen puntu bat dela, ez da orain arte beste zabaldu edo ez dugu beste bizi, eta horretarako ere, txainari bidez lotxarekin orain, zuko zertan daukagun lotxa euskaldunak, ni sekulako lotxa daukat militante esan, pia, eta errua inkluso daukat militante esan, eta errudun sentitzen naiz, eta lotxatua sentitzen naiz, presoekiko, hilariekiko, esenbidekiko, eta inkluso batzutan da karga bat gainera eraman ezinezkoa dena, eta ez da diazkoa, ikuazena guzti, baina jarraitzen dut sentitzen, eta ez dut nik hartzen hartura argiza gertatutako guztia, ez da nire eskutan egoan, ez estrategia aldaketa, ez horrein gertatzen ari dena, ez nik hori ez dut egin, ez? Bi bost gizon horiek sukaldean egin duten zerbait da, baina ni sukalde horren ardura dut nire sentitzen ez. Eta egon iruditzen zait, aurretik, ni horretara heldu aurretik hori ere garbitu behar dugula. Oraindik ari gara faktura batzuk pasatzen, uste azkeneko urtetako ibilbide guztiarena, eta faktura horien ordainak ez baitu ordaintzen, ez badugu hori pixka bat garbitzen eta zendatzen eta askatzen berdin zaitzu funtzionari batean dena legal egiten, ala zakitze formatan edo bakuntzak berea, ez? Baina egiten zait garbiketa hori behar dugula, onartze hori behar dugula ere, eta hortik aurrera ni horren konstrukzioa nire sartu gaitezkela gehiago eta gero ni hori kolektiboki ere gehiago lan dut. Baina egiten zait, oraindik lotxa errua eta gauzapia bat, ni behintzat militante izan ditut, eta ez didate kentzen jarraitzeko militantzian, baina bai, agian ez dut militatzen nahi pozik. Ez daukat alaitasuna militantziarekin, orain lehen bai. Orain ez daukat, orain tristura daukat militantziarekin. Eta horrek asko egiten du ere militatzeko forman, harremanatzeko forman, egiten duzunaren kontrolean. Nik ez dut igual, iruditzen da gaudela momentu politiko batean non guztiare dagoen pixka balako eta bizitza gara batean. Bizar bat daude medikano, daude plantean eguri atutzailean horrekiko, eta gero daude, beste mila posizio, ez? Orduan guztiak elkar bizitzen oso momentu berdinean.
pixkat zuk esaten zenuen, igual ez batera egiten ari nolabait, nola hori jarri a la cocina, ¿no? De estos 4 o 5, o sea, a esas pendientes de la cocina de los 4 o 5 hombres. Neurri batean, egia da, nina horrekin, bakarren elkarbizitzen denez, daukagu ere, pixkat, gauzak nola dekantatzen ari diren, ez dakik oso moduan, ez da eskitatzen nian, zaila lan ikusten dut muga batzuk jartzea, guk ere ez dugula oso definitutak nondik jarri muga horiek, ez. Ze proposamen egin a la cocina de los 4 o 5 hombres, osea, itxura ze kontra proposamen egin, ze kontra eredu egin, osea, ze kontra, ez? Eskat, hegemonikoa izan den eredu horri nola egin kontra, ez? Orduan, horretaz aritzen garenean, nola egin kontra, ze plantatu, orduan, iristen dira, bale, sujeto politikoa desartikulatu behar da, sujeto politikoa desaiki behar da, epika nire ustez ere desaiki behar da, eta nik ez dakit proposatu behar da, epika behar da, no sé, yo también tengo bastante gracia las falsas épicas eta los juegos artificiales y baina berean ere badakit behar dituela relazio kolektiboak. Ez dakit, pixkan nik behitzen sentitzen du gaudela nola eza horretan. Eta kostatzen zaigula imaginatzea eredu berriak eta proposamen berriak gure krisia delako oso sakon. Es una crisis sistémica, es una crisis ideológica, es tan grande. Kostatzen dela hori, ez nik uste referentzia berriek irudikatzen. Eta nik gehiago zakit sujeto politikoaren deseraikitzea eta nik ikusten feminismoan dela zuzen ere gauza hauetaz reflexionatu egiteke gune bakarnetarikoa, bakarra honetan Euskal Herrian momentu honetan. Ikusten dute, inkluso eztabaida guzti hauek irekita ditugunean eta denean gune bat lasaia gauza hausnarketa hauek botatzeko, ikusten dute feminismoan daudela horiek ere bai, dire casi a veces hay cocinas de 3 y 4 mujeres. Orduan nik esaten dut, ostia, da komplikatua da, nena oso komplikatua ez. Baina iruditzen zait, zaurgarritasunaren diskursoan, aterata bakarrik emozioan adieratik, baina zaurgarritasuna ulertuta, como no necesitamos, izan daitekela oinarri bat pentsatzen hasteko. Iruditzen zait ere bai, boterearen deseraikitzea bat egin behar dugula eta botereaz baino artikulazioa zitzen behar dugula eta artikulazioa dena iruditzen zait ere kontzeptu bat zaurgarritasunak artikulazioa como una relación política gure artean zeinetik artikulatu gaitezkeen eta ezen beste dinamizatu eragiletu bai, iruditzen artikulatzen ikasi behar dugu. Eta hori, eta epika baino ere kontakizunetatik hitz egin behar dugula gure relatos, narrativos, relatos. Komplexutasunetik ez da, eta ezain beste, como relato nos contatu gozietas, porque, Gero nire iruditzen zait, atzo ere ukinuen sentsazio hori kartzelaz hitz egiten genean gaurrera gaude. Behar ditugula marko teoriko esan nahi pentsatzeko, sartu marko teoriko zabalagoak. Atzo aipatu ziren hainbat gauza, iruditzen zitzaidan ez dela bakarrik gertatzen espetxean, gertatzen da ospital batean, gertatzen da orduan. Esan nahi dut, pixka begiratuta apur bat mundu zabalera, igual gako berriak topatzen ditugu, bestela gaude un poco como gure monografiko, ez da? Gure zirkuloetan eta hori. Orduan, zuk orain aipatzen duzunetik bai tiraka, iruditzen zait nola planteatzen ari garen bizitza eta politika orokorrean. Esan nahi dut ez bakarrik Euskal Herrian, orokorrean. Adibidez nik, azkenengo denboran feminismoan leku batzuetan proiektuak eta proiektuak eta proiektuak. Nik orain basauri
jarri dugu martxan plan bat indarkeriaren inguruan, eta kriston proiektua eta momentu bat ez, Lagoaz, itxaron, a ber, batzuk ez gaude jarraitzen, orduan, da bai como abiadura hori, eta orduan, ni hori nago irakurtzen asko itzaiten ari da orain la teoria del cansancio, nekearen teoria eta hori, filosofo batzuk, gauza batzuk dira pizka bat, baina, egina da batzuk apuntatzen dutela ondo, esaten dute kapitalismoaren, kapitalismoaren kontra gaude, baina gero gara, sujeto kapitalistak, bete-betean. Orduan gaude, proiektu horiek dela, azkenean kapitalismoa behartzen gaituela, zure burua eraiki eta zure proiektua kolektibo individuala eta zer. Eta, badaude batzuk idazten gauza interesgarria, eser-eseritearen garrantzia adibidez, edo eriotzaz pentsatzearen garrantzia, edo, hor bat du egido desberdinak, ezta? Eta iruditzen zait, hori bai dela iraultzailea, ezta? Eta ez da bakarrik Euskal Herrian gertatzen den, Euskal Herria bereziki interesgarria da, oso paradigmatikoa direlako gauza batzuk, baina da bai gure munduan, ezta? Oda, atera behar gara pizka bat bai Euskal politikatik, ez da nola esan, ikusteko non gauden, ze igual ulertuko ditugu gauza batzuk, hobetu eta pentsatuko dugu, igual, aurten talde feminista batean, proiektu bakarra ingo dugu. Ondo bizia, parte hartzailea, baina ez, 10 gauza, irautza ez dugu lortuko, nire leloa zen, irautza nik ez dut ikusi. Euskal Herri feminista bat, daukaguna baino, bizka feminista goa ikusten badut, posik. Orduan, bizitzara hori, gogakatxo hori, pentsatu gabe, 20 urte barru irautza dugula, eta ez dakizen, orduan, beste, buelta bat ematea asistentziari, ditzen zait, pero hau ere zaila da, badaki dala diskurso polita baina gero. Ni mundatzen nahi dut, pare bat gauza. Nahi konsenatu nahaz, egenak ez dagoenarekin lotzarena, oso sentitu dut hori. Gero ez da sentimendu hori ez, militante izateagatik eta egia esan nire azkenengo 3 urtetan, 4 urtetan, ez zer, bizitako zer izan da. Eta horrek pilotuta ere, eskizofrenia hori nik sentitzen dut bai jendartean, baina neure barruan. Eskizofrenia hori eta kultura militante konkretu bat, zeukidogu kultura militantea, ez? Urgenteak, garrantzizkoa ikertzea denbora, ez? Eta egin behar delako, eta ez dago zelantzan jartzerik. Ez hori produktibitate ikuspegitik, ekoizpen sistema kapitalista, ez? Egin behar da, eta egin ikusi behar dira, ja, komunikatiboak izan behar dira, eta komunikatiboak nolakoak, ez? Eta tendentzia hori, ni neu militante egin hauen edo aztikerako militante hori egin hauen moduan, eta gero bestelako batzuk, bestelako joera batzuk, eta bestelako nahi gainean jartzen diren beste eztabaidak. Orduan ni eskizofrenia hori neure baitan bizi dut. Da, gainak oso kontrasankorra eta oso mingarria, askotan. Konpartituneko dituzke bi kontu, bada kezka eta bestea nokera. Eta lehenengo kezka da feminismoaren gerorekin, dagoela arrisku bat edo, eta da, herri honetan krisi desberdinak dauden honetan, eta ezkerra abertzalean eta ezkerra abertzalearen mugimendu horretan, zure presentziaren krisia deitu dezuna dagoela, eraldaketa sakoneko garaia, batzuk ez dute balio, borrokamoldeak, diskurtsak, hori guztia pentsatzen, iruditzen zen bai dagoela abagune bat, edo praktika eta diskurtso batzuk ez dutela horren beste erabiltzen, eta hortaz gutxune bat, ez? Eta nire kezka da, feminismotik zepunturaraino, hartu dezakegun ondare guzti hori, ez? Eta gure egin, moduren batean, iruditzen zait, krisi momentu batean, krisi politiko momentu batean egon denean, guk kriston aukerak feminista moduan izan digula, erdigunerantz urratsak emateko, eta hori oso baliagarria izan dela, eta emakume bezala ere ukatuak izan zaizkigun praktika moldearen
iruditzen zait, atentzioa izan behar dugula, beste aldera ez pasatzen eta guk askotan zalantzan jarri ditugu, reakzio, erantzun, segurtasun eta burujabe txungo jarrera batzuk gure zerren, ez? Eta, piskat, nik uste hortik igual egon nahi bezala tentsio batzuk. Hori zen aldatetik eta gero bestetik, iruditzen zait beste puntu potentea dela doluarena. Eta nire ustez, trantsizio momentu batean, nolabait, atzean uzten duzunaren dolu bat egin behar duzu, zer asmatu bat izateko, ez zure parte bat hiltzen da, kolektiboki. Orduan, nire ustez hor, galdera da nola egin dolu bat zu higabe ez. Pasat epe hori, parte bat agurtu, baina ez geratu hor. Kalban ikuste hor egon gaitezkela eta horretarako ezagitzen den modua, baina lehenengo ratxo ditzen zait, konstientizatea dolu bat egiten ari garela, ez? Eta gure parte bat agurtzen ari garela. Eta hori konstiente egitea eta gero horrek eramaten zaitu garaipen totalaren eta porrot totalaren, absolutoaren paradigmatik aldentzera, ez? Eta pixka konstitutortik aldugula ere zer baino. Komentatu diren gauza guztiak, baina horri lotuta ere dut, kezka asko, eta bat oso konpartitu da hemen, aipatu dena, zer logikan dugaren, eta egoera hau nola irakurtzen dugun, eta nola bizi dugun. Txapur bat arantzazuk izan duzuna, bai, aurre egiten diegu, gabe lagu aurre egiten diogu, baina azkenan da beste kultura politikoa, politika da bizitza da dena horri, ez esan nahi diogu, baina ezin kontra dut. Ez da guzti, hor dago nahiatua, oso barneatuta dutula beste, proposamen bat izan bat dugu, proposamen horrek izan bat duela definitu bat abar lehiatu alizateko horrekin. Igual, gure egondidapena izan bar dala, vamos a, indagar en el vacío, guazen, atzamarra sartzea hor, eta ikusi zer dagoen, behar dituztut, importanta dela begai, horrek konbinitu bat duela esperimentazio ezberdinekin. Osa, politikoki, esperimentu ezberdinak egite horrekin. Eta ero, niretzat oso importanta da kolektiboki egitea. Bintudan beldur bat da, hau da, burua, nekea, lotza, erua, neko sentitzen direla. Hori gertatzen ari dira, baina modu isolatuan eramaten badugu, ez dakit horren emaitza politikoak, kontutan izan da behar, gaudela gizarte batean, desmobilizatzailea, akatzen zaituena, txikitzen zaituena, eta hori gertatu da. No es perder o ganar, baina hori gertatu da, eta de hecho gertatzen da egunero, ez dakit ulertzen zaidak. Eta orduan nire kezkada, igual, temporala, gaudela duten modu isolatuan, da nik uste bebai kolektiboki begiten hasi dela, hau da modu bat. Eta ez da formala, eta ez da itortua, eta ez da klasikoa, baina bat da. Y el desorden, pues es un tipo de orden, y nos hace caminar, eta nik uste dut hori badagoela gertatzen, baina batzutan, Pintzada bi uste dut importantea dela, bereziki hori ez errepikatzeko, duten nik komentatzen egoenaz. Ze puntura arte, feminismoak, igual, batzutan euskal logika batzuk gaur egun errepikatu da dutuen, batzutan lehen bidez ikusi aldirena. Den, nik aktivismoaz hitz egiten, falta zaigu pixka bat azterketa sosegatuagoa egitea. Orain asko hitz egiten dugu demokraziaz eta parte hartze demokratikoaz, eta nik
hasi nintzenean feminismoan oso demokratikoa ginen, gure hutsune guztiekin. Orduan, eta orain batzutan ez hainbeste. Eso, demokrazia deitzen diegu, nire ustez demokratikoa ez den prozesu bati, eta jartzen diegu itxura demokratikoa, baina gero ez dakit noraino. Osea, esan nahi dut. Ikusi behar dela, ze balio digun eta zer ez. Baina ze balio digun bebai. Ze bestela da, dana berria izan behar da, asmatu behar du, ez, atzean egin diren gauza batzuk igual baliagarriak dira. Pentsatu behar da, zerbait, kontestu batean, bestela, klaro, dana zerotik abiatzea, nik ez dut uste zerotik abiatu behar garenik. Gaur egun dauden kezkasko nire lagun bat nahiko zaharra denak esaten du, orain bete zaudete txoratuta gaurko aldaketekin, baina ja, bera partidu diferentetan egon da, nire partiduan ja duela 25 urte honetaz hitz egiten genuen, ez claro, ez daukagu memoriarik. Ba bai, hombre, gaur egun igual beste momentu bada, baina egia da, gaur egun ditugun kezkasko beti egon dira, ezta? Eta orduan, begiratzea atzera, bestela, entre belaunaldiak, ezta? Zaharrak eta gazteak, eta orduan ja gazteek pentsatzen duzue edo pentsatzen dute, dan asmatu behar dutela. Pues ez, osea, okertu ginen zaharrak, baina gauza batzutan ez beti, osea, esan nahi dut hor egin behar da oso analizi fina. Eta ez dakit egiten ari garen analizi fin hori, Uste, ez gaudela begira. Osea, ez da, hori izan gustatzen revisio begira da, ez? Hori ere oso kontestuala da, ez? Hori uste lehenengo, begiratu behar dugula, zer balio izan zigun, zergaitik momentu horretan horrela izan zen. Eta esan, bueno, oraingo kontestuan, zergaitik horiek ulertu, eta nik uste ikaspen horretatik, egin dugula bidea, kasaltzeko barrio eta gazteizen bat barrio, eta kinok egin du reflexio bat, zergaiti horiek gara, uste logu horrekin ez gaudela begira. Eta da, ulertzen dugulako ere, borroka edo iragana, bakuran atzo ganatzak izan zuen, zela, historia zelan ulertzen dugu, ez? ¿Qué es un acontecimiento? ¿Qué nos llevaba? Eso bien, mal, un parámetro batu ez dutela balio. Osa, horiek apuntzea bakarrik, hori ditzen dionik, mirara bati, hori apuntzea bakarrik, dute zerean kriston pausura gala. Osa, eta hori ikaskuntza desente gona gala, ez dakit. Alde nik baten atutera, alde duta, eta beste kategoria horiek enduta. Nik pixat kontuan, bai. Osa, ditugun horrein ikan ezakit, gehiago, gutxiago, baina eukiezakegu parte hartze bat erakunden bizko batean. Hemen gauden batzuk eta horrein. Eta batzu, erakunden bizkoetan parte hartzen duzunean, orain gaur, horretan, erakunden bizkoetan daude lehen esaten dituen elkar bizitzen elementu guztiaiek. Eta hori nagozitzezke niri pasatu zein, mai batean. Esaten duen batekin, berreskuratu berritu lehenako printzipioak, hay que hacer partido, sindicato, y otra vez hacer, ¿no? Eta hori dagoz, ondoan, no. Ahora daukazu, la más moderna del mundo, diciendo hay que, bueno, fiskataren ezberdinatu izatzen, baina diciendo, no, hay que ya lo sujeto, bueno, tal, eta gero, guztiek gaude, antolatu den bizretan, unan planez. Zer pasatzen da, antolatu horien inertzia dela, aurreko inertzia. Dela inertzia bat, termino nahi bauzuek klasikoetan, horrek esan nahi duen guztiaren, klasiko horretan daude, modernitatearen elementu guztia, bat, ez. Baina daude, egitura horiek daude, kontekstu klare klasiko horretan. Orduan, nik ez dut esaten guk egin behar duen pixkat eskizofrenia hori, eskizofrenia hori dator den, nik ezin dizut egin kontraproposamen bat super zehaztuta, porque hori dela termino klasikoetan pentsatzen. Vale, ados, bien, vale. Bien, baina, claro, a tu tic clásico, yo que le respondo diciendo, no, categoría, no sé qué, tal, porque la institución, eta zure diskusioa egitzen da automatikoki desautorizatuko. Nire hori pasatu zen. No me van a pensar, y vos duelos, y no sé qué.
vamos a importante. A ver, orduan, militantzia eskizofrenikoa zentzu, guztiak, orduan, nire galdera, ados, ezin dugu proposamen orokortu bat egin, porque hain guztitz egiten ari gara gauza orokor batzuk, hor galtzen dela individuaren eta subjetibidadearen gauza guztia. Hori ezin dugu egin, baina nik batzuen nire galdera da, egin behar dugu desertzio moduko bat, desertar abandonar, quitar esa piel y abandonar eta horrelako guneetara etorri, edo operatu behar dugu gaur egungo kontekstu horietan, direla gaur egun ditugu kontekstuak, eta hor gaude, eta hor desertzioa ez bali bada da gelditzea, eta gelditzea da nola gelditzen zara. Eta horren ikustu dut dela eskizofreniaren tamaina, edo esena moduko bat, bilera bat gara da, esena hortan, eta orduan, pues igual bakarrik da gune hauetan eta lako guneetan, eta bakoitzak bere eragin ere muan egin dezakeen guzti horretan meloi guzti hauekin, diskurso guzti hauek bota, hasi, txikitasunetik, egunerokotasunetik, eta segurazki denborarekin azala modatuko dugu, edo azal hori erortzen erango da, eta da denbora, gehiago denbora eta kontra egitea leku ez horrenetatik, baina komplikatu Ni adosanik, de hecho, dago atzo bazkatzen egon ginen horretaz, ez da, igual egin barra desertzioa, igual egin barra okupazioarekin batera, insubizioarekin batera, igual egin behar ditugu bide ezberdinak, igual puntua da, bide horiek artikulatu behar ditugu, edo ez. Ez dakit, eta ritmoetan, protagonistetan, izenak antolatu. Ni horretan, me gusta la palabra estrategia. Orduan, a ver, es que, a ver, ni nakoleko batean, igeritu batera, ez dakit nora, jakin behar dut, ezer leku ditudan, nari hartu bestean, estrategia hori ditzen dio, eta da, zapaldu behar dut, baina iristeko, ez? Nik uste dut batanak egin behar ditugula. Da gaur egun gaudela, desertzio bat bertatu da, bertatu da, trintzera batzu daude, insubizio bat guztut hau, insubizio, ez? Hau da, publiko kizatea gauza bat, lehen esan ezinak zirenak, eta kritikatzen ari garen gauza bat, guztia, ez? Baina, ez dakit, guztut zehozertzu josi bat da, zer bestela, sentazioa da,